get it up, get it up, get it up, get it up. You know. Hey, yo, people in the house, if you're having a good time, if you're enjoying the sounds of my DJ right now, I need everybody to make some noise. Make some noise in here.
beti zalantzaren bat edo bi, anizeraino etorri eta horra bagauzegi histori, atzean dugu horri zuri bat eta geure hitzak jori, esperimentatzen hasi baino lehen arratsalde on denori. Arratsalde on bildu zarete, gaur arratsalde partean, eta parean bi bertsolari, ta hirugarrena sakean. Marrazkilari arituko da, atzean joetakean, gaur inoiz baino gehiago egin behar dugu papatea. Beraz gaur inoiz baino gehiago geuk pentsatuta egin hitz, egia esan igande atxaldez, behintzat pozik gatoz agitz. Horra mendi punta batean kartelak badio aniz, zu lehenago izan azinen minator lehenengo aldi. Behin gutxienez egonan nago, oroitzen naiz badakit, zu estraineko zetorri zara, Iturriagaren atzetik, txapelketatan beti lehenago ibili-arren atik, behingoagatik naiz Euskal Herriko txapeldunaren aurretik. Haien eunai adarra jotzen hasiko naiz ezkerretik, edo adarra baino gehiago ez ote du egiatik. Ea hori gero marrazkietan nola jarleiken ez dakit, baina paztango finalerditan unai maiz nere aurretik. Ikus dezagun atzealdean, dibujatuta dagona, eskutrebeko mutila dugu, ez dakit baden gizona, aniz menditxo baten puntan hor, jarri duta ez da broma, Gaztelu mendi zein bidetatik etorri ote da ona. Gaztelu mendi etorriko zen Añorga bertan utzita, baina hala ere karikaturak egiten baitit gonbita. Esplikatuko dizut zein dudan galdera ikur horren kinka, benetan alnaiz anitxusia atzetikan ikusita. Karikatura arte berezi eta sorgina aizertan, aizu unaiek marraztu zaitu, zu ikusten zaitun eran,
zure gustuko ez dala izan ta horrari zarateman, hiletxo batzuk kendu dizkizu ta heldutasuna eman. Beraz eman dit heldutasuna, baina azeko megia, zu ere nere aldamenean ongi zaude alegia. Begira zazu bekain beltzoien formatazpiko begia, nun demontretik ikusi dizu asesino aurpegia. Bai hau ez dakit, ari ezoteren gure kontrako lanean, ni marraztu nau asesino bat izango banintz planean, edo ezagutzen gaitugu biok ta gaia jarri gainean, aurpegi hori daukat egurra ematen didazunean. Eta egurra ematen segi beharko da geroago, baina galdera bat egin duzu ta bada zalantza frango. Nafarroa da bastan aldea ta erantzungo dizut bravo, hau baino iparralderago daude Hendaia eta Durango. Aniz nun dagon ez omen daki, hori naizun iragarri, bertzotan ni behin egona nago, bestela ez oso sarri. Bizikletan behin pasatua naiz, besteren baten etorri, ertzetako jakiten dugu, gehiago elkarren berri. Ta aniz nola marraztu digun ikus genezake ongi, ia arroka puska batean kartelak dionez lori. Begira nago harriturikan badut duda bat edo bi, nun dago laboaren kantuetako idilismo eder hori. Zerpena bastan beti hartzea, Mikel Laboan parean, oraindik batzuk ezote daude, topikotik joan gabean, idilismo hori ezagutzeko ta egiteko jabean, ametszukona etorri behar zendun, baina atzo goizaldean. Ni atzo goizaldean lonengoen antza, beste elementu bat ekarriz honantza, gaur ikusi lehen aldiz ta azezalantza, nundik dator eskudoan daukazuen hartza.
alditik, horiek harriko zuten ziur Txekiatik. Beraz Txekia aldetik hartzaren konkistak, gero zuhaitz bat badela salatu dit bistak. Zuhaitz ta hartz jendearen perfilaren pistak, erdi furtiboak ta erdi ekologistak. Zuhaitza esan duzu ta zuhaitz bat omen, baina metzez ez asmatu ze zuhaitzote be. Ez da intxaurrondo bat egin diot kasu, ametsa ere ez da beiratuz jotasu. Gaztain ondo berezi ondo trazik ez du haizu, nik zer ez den esan dut, zer den esan zazu. Asmatu nahiko nuke, baina ezin inola, naiz zakaruna euki odondariola. Botanikan aditua, enaiz ez zait ahola, Durangon horri deitzen diogu arbola. Hori arbola dela orduan demagun, eskudoak aparte utzirikan lagun. Atzeruntza begira beharko dugu jardun, horrek zegai jarri digun pentsatu dezagun. Zerbait gertatzen dabil gure bizkarrean, amets ikusten zaitut nik letxe txarrean, ta nierdi mozkortuta ohitura zaharrean, biok gaude laguntxo baten beharrean, rarai, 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 baten beharrean. Beraz biak lagun bat behar dugu aizu, zeure mutur hortara beira egon natzaizu. Begien toki hortan biek dituzu, pentsamentu berdeak agian dauzkazu. Larai, lararai, lararai, agian dauzkazu. Ez naiz joan berdetzen, ni zartu arau. Ikurriña marraztu, du unaiek rirrau. Zuloak ere ditu, gutxinez hiru lau.
nere bihotz barruan horrexek mindu nau. Rarai, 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 horrexek mindu nau. Agian salagarri dugu egoera, Unai eta biak bakarrik haserre antzeran, beti amestu dugu egia horixe da, ezkontzea baztango jauregi batera. Larai, lararai, lararai, jauregi batera. Beraz biok gabintza, amets berberakin. Nabari zitzaidala, enekien jakin. Jauregi baten bila, ezkontzekoekin. Baina posible bada ez bedi elkarrekin. Rarai, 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 ez bedi elkarrekin. Bart nola lige bila onera gentozen, ta kalabaza baizik ez dugu jasotzen. Ezin jarri anizen zidan arraiotzen, Laizter etxe batean igual lekaro zen. Larai, lararai, lararai, igual lekaro zen. Ari ote zara bat, akzioen esker. Zugandik enuenik, olakorik uste. Ez dela ere badabilen nahiko beste. Makilak maite ditu golfa ezain beste. Rarai, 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 golfa ezain beste. Neuk ere behar bada hementxe nahiago, Lekaro zen proiektu hori hortxe dago. Arostegia izenez hain txulo hain bravo, baina hor arotz baino bankero gehiago. Larai, lararai, lararai, bankero gehiago. Gertatzen da bilena, ez baita normala. Niri iruditzen zait antinaturala, deskansurako leku baten batean dala. Landa ere muren abalitza bezala. Larai, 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 balitza bezala. Hori ala da noski, geuk ezin konkista, baina landa ere muan jausi da tximista. Lekarotzeko etxe golf pistina pista, hobeda erratzuko kanpinen turista. Larai, lararai, lararai, kanpinen turista. Marrazkilaria hor zabalik begira.
Zigarro bat pizteko enago nagiak, alaxe eskatu dit marrazkilariak. Larai, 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 marrazkilariak. Take bat arzaiu zen bisaian barrena, eta ke hori ez da larruneko trena. Tabako itxurako zerbait orpadena, ta usaia datorkit kantoarena. Larai, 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 kantoarena. Ez zaitut bat ikusi, zu horrekin pozik. Ez zenuen errenai, ulertzen dut kasik. Ez dizut gomendatzen, hain bizio errezik. Ez kaltegarri delako garestia baizik. Larai, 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 garestia baizik. Baita iparraldean garestiagoa, baina bota dezagun urrengo dadoa. Beste goera batera jozagun txangoa, nirja erredut denata unaiek tragoa. Larai, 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 unaiek tragoa. Unaiek ikusi duguna, frontoian genbiltzala, begira zer suma, blusetan esaldi bat, etzen alurruna, orain zalantzan jarri, nonbait nahi duzuna, espiritu egoera eta gaztetasuna, espiritu egoera eta gaztetasuna. Ni ere ikusia naiz makina bat aldiz, edadez aurrera joan baina indar handiz. Ta hemen ere batzuek ikusiak begiz, hor anizko gazteak jarriaren bitz. Ez die aniz jartzen baizik eta anis, ez die aniz jartzen baizik eta anis. Gazte jartzen duela, pentsatzen dut baietz, gai horrek bere hortan, baditu zenbait ertz, batzuk esaten dute, hainik zaharra ez, guztia urten joanan, kontuan balitz lez, gazte konsideratzen ote zara amets,
gazte konsideratzen ote zara amets. Gazte konsideratzen ote den bat, nizkoitlak zaten belt, gazte molarkoan ez. Zertan naizen gazte zeugez esan ezetz, goizero aldatzen naiz izenak gion lez. Goizero aldatzen naiz izenak gion lez. Bistakoa da ezkabitz, biok hiruan kan, ustez erio ere ez dugu zelatan, oraindik behintzat ez du atean jokankan, ta ala ere enago ni ametsen faltan, nahiago heldua izan eta ez Peter Pan. Nahiago heldua izan eta ez Peter Pan. Nik ere ni neu izan nahiago dut nerez, baina inguraturik mitozta erregez. Atzeko galdera hori ez da ulertzen errez, hor Lizaso jartzen du harritu naiz berez. Lizaso ez da etorrita saldia serez, Lizaso ez da etorrita saldia serez. Lizaso entzun da Sebastian burura, behintzat horrek egin dit buruan azkura. Marrazkilariak du nonbait hemen duda, Sebastian Otezaren haren pizargura. Bai etorri da baina asko mehetu da, bai etorri da baina asko mehetu da. Ba ez kalterik ez dit egiten arnoak, ez mehetzeak ere ez bidek sanoak. Lizasoren bila horren mitomanoa, Baztaneko erregea inbeteranoa, gu gazteak gara eta republikanoa, gu gazteak gara eta republikanoa. Aurrera segitzea asko zerena jo, geure idea berri ta zarren karraio. Marrazkilariak berriz marrazteari aio, hori da tipo alperra baina zeharra jo, bertsolaria dela nabaritzen zaio, bertsolaria dela nabaritzen zaio. Beraz hartu dezagun berriz lehengo xenda, Aniseko gazteak atorrorik benga, desiente ikusi ditut ta nola gomenda, nunbait atorrori da herriko leyenda, ta erentzian ere pasatzen omen da. Ta erentzian ere pasatzen
ikusi dugu nola jantzita dabitzen, bestak irauten duen omen dira aritzen, baina zure ideia neri ez zait kabitzen, hori erentziaz ez da soinean ipintzen, kontua da ez dutela sekula garbitzen, kontua da ez dutela sekula garbitzen. Beraz garbi gailuen atorrarekin jai, marrazkiekin zerbait bururatu zait, ai. Mizarra naizela talen adarra jo nahi, txuri beltzean ondo marrazten da una. Orain nonbait badator ja bigarren buelta, nonbait zaude haserreta pixkat erreta, txuri beltzean unai ondo dago eta, barru aldea daukat kolorez beteta. Beraz ongi kolorez beterik sabelan, baina lehen geuri buruz aritu garela. Begiratu aurrean talde bat badela, orain marraztu zazu hauen akuarela. Ez daukat esku honik eta behar bada, hobe mingaina zorroz ta hitzak atara, azotenak parrandan eta gaur zekarga, hai hauek margotzeko olioa behar da. Ez du inoiz fallatzen estereotipoak, naiz bakerota ator neska mutikoak, naiz ta zapatak juergan zikindurikoak, hori bai Salomonta 100 eurokoak. Baina egiten dute hemen mila jaita, hortan nabarmenduak badira 11. Nik anizko jende hau gaur nola ez maita, lehen ere ari ziren hor aupa unaika. Aupa unai zioten da zeuri gonbita, lokotxeak biltzen egin behar zen du bisita. Hau hasi izan balitz marrazki polita, lokotxeak horta berak saskian jarrita. Ezan dituzu entzun lehengo deia barrak, lokotx bina lurrean ta azpian marrak, ta azkenean
Nik ere pentsatu dut araze sarraski, ea nola lortzen den hau bihurtzen marrazki. Bastan Gipuzko Bizkai normala da noski, 10 euskaldun junto moldatzea gaizki. Unai hori zeona ta diot benetan, ez soilik nire letrak dauzka izenetan. Bentaja eman die ona bentajetan, hemen omen zebilen goizeko 6etan. Beraz goizalde arte zebilen tabernan, hala ere irabazi lokotxearen teman. Orain dudan dagola ala dut jantzeman, izena maratoian saskibaloian eman. Izan distantzia zein bertatik bertara, saskira botatzen zuen lokotx eskutara. Ni horren kontrakoa naiz oso behar bada, korrika egiteako ardena da. Korrika egiteak koldarrena aizu, beraz zuetzinak molde hortan maitxu. Hazu ezaguturik nago pixkat izu, lokotxak botatzea gehiago dagokizu. Orain denak lasterka mendi puntaraino, maratoita 1.000 eta diot joño. Igual 40 gradu elurrero laino, hori kaltegarriago tabakoa baino. Bihotzarentzat kaltea inbeste taupada, baina unai horrekin nolago flipada. Begira egon naiz ta pentsatzen bada, ez du ematen baino jamaikanoa da. Bai tipoa daukagu solte hartzekoa, anizkoa izan da bertako etxekoa. Ia dugu usain bolten parekoa, klima ere baitaukate oso antzekoa. Bolt ez dakit zegoen, baina zegusaina, Nonbait hartu diozu jaiari tamaina, izerdia botatzen zuten ala jaina. hauek atzo gauean egin zuten kanpaina. Konsideratzen ote da hori dopina, Batzuek nunbait hartu baitzuten propina. gehienetan zutenak okerren jakina. Kalimotxoa omen da kriston medizina. Gero azukreak kristoren txutea,
bat behar da kirolarientzat. Unaik egindakoa ez da izango behintzat. Naiz astindu dituzten kristalaren ertzak. Berrian mugituko genuke zuentzat. Baina armarrikorik bezain zuaiz gara. Hori ez da zuaitza, hori arbola da. Igual zu Jamaikan ozara behar bada. Makillaje pixka bat eman da ala da. Kontua da eguzki gutxi hartu dudala. Aizuma oso beltzaran daukazu azala. Batzutan etortzen aizangoak bezala. Amairua paparrean porterua dala. Sorte honeko zenbaki polita dakarzu. Egiten ote dizu horregen barazu. Aizu marrazkiari egiozu kasu. Ametsolan kaltxatan noiz ikusi duzu. Aleginduko banintz baietz hautsi bitan. Neuke pentsatua dut hori sarritan. Jarri dazu bisagra laguntzeagatikan. Apurtuko litzake 11 zatitan. Akaso izango da 3. hanka. Hori izango balitz pentsatu galanta. Barkatu gordinkeri goriola tampa. Guain imaginazazu unaien estampa. Jarri ezazu unaiean nondik irten. Asko kostatzen zaio hankeiera egiten. Proposamen bat unai elpino egiten. Oso rustikoa naiz aitzurretak irten. Nire dantza izan da beti buruakin. Kontxo hori neukere banekien jakin. Tira marraz nazazu 3-4 marrakin. Eta albaldin bada irudimenakin. Marraztu zazu unai arbola gisara. Eramazu burua unai Gernikara. Erroak da adarrak ta beltza izara. Tira marraz nazazu urkullun gisara. Geaurrere izango zan nonbaiten mitina. Baina zer esango dut da gauza jakina. Alderdi egunetan beti da propina. Hori batagon gauzita aspergarrina. Nafarroan eskerrak dala diferente. Ba hemen eta han beti dago hainbat jente. Zuek Bizkai aldean oso gaizki zaudete. Hau ere ez da aldatu guztiz derrepente. Hemen ere badago oraindik lehengotik. Batzuk burua dute betiko lepotik. Nola eta sanburgo atera zulotik. Itxuraren ez batzui ez die inportik. Ikusi ote duzu dakarzun trajea. Orantxe egin behar dut Madrila viajea. Korbata hori jazteko haze korajea. Karneta egitea, hoxe peajea. Baina beti ezin gara amets
pobre bizi, Noiz bait izan beharko da amets ta justizi. joango bagina hemendik iesi, Nora joan pentsatuz behar genuke hasi. Ez dakit bat ideia bota idazu tapa. Madrila Parisera handirua bata, Baina erantzi zure Bilboko korbata. esan didazu hartzen bizkaino planta. Zupa ote bakizu banongoa zaren, Badakit baina ezin esango dut hemen. hankabatan daukazu oren, ta gero lehen. Pentsa ezazu txixan nun egiten duen. Horretarako bada hainbeste aukera. Egin leke bitoki, ta bitan batera. Flexiblea naizela testigu papera. Gure txapelduna da handiena bera. Aizu nola gurtzen da alako saioa, Zumarrazten ere ez alzara jaioa. baina tardara dut astera enoa. Bat aldatu doinua lagun arraioa. Batean joan zaizkigu, gure nahiak gure kezka, baina gure